Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Aupa, zer moduz, ongi etorri irailaren 5eko egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora edo magazinera. Ikasturte berri honen lehendabiziko astean mugimendu asko ikusten da Iruña hirian. Ikasle berriak, plangintza berriak, baita proiektu edota ekimen berriak ere. Hoietako bat ezagutuko dugu gure gaurko elkarrizketan. Gaur bakar bat izango dugu elkarrizketa bat eta Argabizirik taldea da etorriko dena. Izenak dioen moduan, Iruñeko ibaiarekin zerikusia du. Gehiago jakin nahi, gurekin gelditu. Goazen gure gaurko saioarekin. Hemezortzi eta 20. mendekoak dira gaurko efemerideak. Lehendabizikoa 1717. urtean gertatu zen Ingalaterran. Jurgi lehenengoa erregeak urte baten denboran damututako piratak, kontrabandistak eta abenturazaleak ere barkatuko zituela adierazi zuen eta. Bigarrena 20. mendean 1936. urtean gertatu zen. Beryl marka megazkinlari britaniarrak bakarrik Ozeano Atlantikoa hegan gurutzatu zuen ekialdetik mendebaldera. Hori egindako historiako lehendabiziko emakumezkoan bihurtuz. Hauek dire irailaren 5eko titularrak. Langabeziak gora egin du abuztuan 85 pertsona gehiagorekin. Hori bai, azken urte honetan 2018an 3287 pertsona gutxiago izan dira. Gizarte segurantzako afilazioari dagokionez, hazi eginda aurten 8.820 biztanle gehiagorekin. Krisiaren aurretik bildutako daturik onena lortuz. 3 ginekologok jasoko dute Iruñeko zapia batasunaren pribilegioaren ospakizunaren baitan. Andraizen lan egindako profesionalak dira. Elisa Sesma, Pablo Sánchez eta Maricruz Landa hain zuzen ere. Auzoan aparkatzeko arazoa konpontzeko neurriak eskatu ditu Errotxapeak. Arrotxapeko biztanleen 87,1ek konponbideren bat galdegin du. 48,5ek zonalde urdinak onura eragingo lukeela auzoan uste du. Iruñeko udalak lantegi bat eskainiko du datorren astean hiriko gazteei laguntzen dieten gazte elkarte eta entitateei zuzenduta. Erreminta kutxa izenburupean saioak udalak gazteendako ematen dituen diru laguntzetan nola lehiatu azaltzea izango du xede. Iruñeko udalak Trinitariosen pump track pista berria irekiko du gazteentzako kirol aisialdi eremua. Argiteria, altzariak eta lorategi lanak bukatzerakoan jarriko da martxan. Irailaren 5eko egunkarietako azalak birpasatzeko unea. Goazen Diario de Navarrarekin. Lerroburu nagusian, torrak kalean mobilizatzeko deia egiten du tentsioa handiagotuz Kataluniako gizartean. Azaleko argazkian Iruñeko Pio 12 pasalekua ikusi daiteke. Azpian titular hau aurkitu daiteke. Pio 12ko errotonda berria Errioxa kalearekin. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Bizikleta dagoeneko 38.000 nafar baino gehiagoren garraioa da. Beherago Errotxapeako aparkaleku bat ageri da. 2019an Errotxapeak eremu urdina izango du izenburupean. Gara egunkarira pasako gara orain. Lerroburu nagusian, torrak urriaren baterako epaiketa errebultsiboa ikusten du sezezioarentzat.
Azaleko irudiak berri hori laguntzen du. Bertan Torra Kataluniako Antzoki Nazionalean ageri da bere proposamen politikoa aurkezten. Bukatzeko hedabide euskaldunak. Berria egunkariaren goiko partean Torra daukagu ere eta ondoan titular on hau, autodeterminazio erreferendum adostua bide horri gisa. Beherago, gainontzeko edukietan, bozkardoaren lurraldean deritzon berria daukagu iskin batean ezkerrean, horren ondoan zutabetxo batetan Frantziak ez dizkio irakasle gehiago onartu zehaskari eta tokiko erakundeen esku jarriko du afera. Horren azpian, erabakian gara bidean gaude. Erdituko gara? Zelai Nikolas Ezkurdia pertsona horren iritzia daukagu. Eta horren azpian, 25 urtez azpiko langileen ordaina 121 jaitsi da krisia hasi zenetik. Iskineko albistean, eskuinean, gatazka ostea fokuan izenburua duen albistea ageri da. Bukatzeko aztertu dezagun Euskal Herria Irratiko webgunea. Arartekoari kezka eta ondo eza helarazi diete Altsasuko gurasoek. Hori lehendabiziko berrian. Horren alboan eskuinean, 3 ginekologok jasoko dute Iruñeko zapia. Beherago ezkerrera bueltatuz, iaz baino 3.287 langabe gutxiago izan dira abuztuan. Eta amaitzeko eskuinean, auzoan aparkatzeko arazoa konpontzeko neurriak askatu ditu errotxapeak. Asteazkena da, astea aurrera doa eta baita agenda ere. Ezagutu nahi duzue, hemen daukazue. Gaur eta igandean Iruñeko udaletxean, bisita gidatuak euskeraz eta gazteleraz eskainiko dira batasun pribilegioaren 585. urteurrena dela eta. Librea da edo doakoa, baina aldez aurretik izena eman bar da, pamplona.es webgunean edota 010 telefonoaren bitartez. Aurreko gunean apuntatu behar zarete. Gaur arratsaldeko 6etan Zibikanen, ipuin kontalaria gazteleraz sasoiko ipuinak izenburupean. Libre. Egunero irailaren 16 arte, Iruñeko turismo bulegotik bisita gidatuak gazteleraz irtengo dira Iruña osotara deritzon ekimenearen baitan. Sarrerak 10 euro balio du. Bihar arratsaldeko 6:30 Gazteluen parantzan, txistu eta gaita dantzaldiek jarraitu egingo dute. Librea da. Bihar arratsaldeko 8:00 Zaldi Zuriaren txokoan kontzertu bat doakoa Superazi taldearen eskutik izango da. Zerua lainotxo egongo da ostarte batzukin goizean, arratsalde gau partean zaparrada trumoitsuak botako ditu, baliteke txingorra ere botatzea. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da, temperaturan aldaketarik ez. Ostegunean zerua lainotxo egongo da eta noiz behinka zaparrada trumoitsuak botako ditu, ipar haizea ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoak gutxi jaitsiko dira. Egin dezagun aurrera Iruña herriko albisteekin. Lehendabizi, Etxauri. Ikasturte berriarekin Etxauriko jarduera kulturalak bueltan dira. Eskaintza osoa udalaren web orrian ikusgai dago eta anitza da. Kirola, antzerkia, musika, ingelesa eta bar. Apuntatzeko edo izena emateko udaletxera jo behar da irailaren 15 baino lehen. Etxaurirekin jarraituz eta ekintzekin jarraituz ere, irailaren 7 eta 14 Etxauribarko eguna dela eta
2 hitzaldi izango dira herrian. Zehazki ostiral honetan, aste honetan, arratsaldeko 7:30 Etxauriko udaletxean Ni Arga deritzona Gaizka Aranguren kazetariaren eskutik. Eta uraren izenak Etxauribarren Arga izeneko hitzaldia ordu eta leku berberetan, arratsaldeko 7:30 udaletxean, kasu honetan Mikel Belasko filologoaren eskutik. Ez hori bakarrik, hizkuntzen harira gainera udalak diru laguntzak eskaintzen ditu 2017 eta 2018 ikasturtean euskara ikastaroetan, barnetegietan eta ikastaro trinkoetan euskara ikasten ibili diren guztientzat. Eskakizunak edo eskaerak egiteko epea irailaren 28an amaituko da. Alde batera utziko dugu Etxauri eta Orkoienera pasako gara. Orkoienek 2017-2018 ikasturtean euskara ikasten dauden guzti hoiei ere diru laguntzak eskaintzen dizkie. Eskakizunak aurkezteko xehetasunak edo informazioa udalaren webgunean zintzilikatu da. Eta epea irailaren 27an bukatuko da. Aisialdiko jarduerak ere eskaintzen dira herrian. Adibidez, datorren astean irailaren 14ean umeendako antzerki batez disfrutatu ahalko da. Tokando el cielo izenburua du eta izenak dioen moduan gazteleraz izango da. Arratsaldeko 5:30 Orkoien herriko hiri zentruan. Sarrerak 2 euro balio du. Galarko zendean hau gertatu da. Udalak kontribuzioa eta ekonomiaren gaineko zergaren ordainagiriak bidali zituen pasaden hilabetean eta borondatez ordaintzeko epea irailaren 7an itxiko da, aste honetan. Helbideratuta izanez gero ez da beharrezkoa ezer gehiago egitea edo kudeatzea, baina horregatik garrantzitsua da dena ongi begiratzea, ikustea eta akatsen bat izanez edo aurkituz gero udalari informatzea lehenbailen. Iruñearekin bukatuko ditugu Iruñerriko albiste hauek egunero egiten dugun moduan. Eta Iruñean atzo arratsaldean Gaztelu enparantzan Andrea eta Lunes Lilas talde edo kolektibo feministek kontzentrazioa antolatu zuten pasaden astean Guarte herrian gertatutako feminizidioa salatzeko. Iruñean berri gehiago, udalak ipar martxak prestatu ditu asteazken eta larunbatetan gauzatzeko. Helburuak edo xedeak kirola sustatzea. Irailaren 19tik azaroaren 21 arte iraungo dute. Prezioa ezberdina da egunaren arabera, asteazkenean gauzatzen baldin bada edo larunbatean, eta baita zailtasun maila ere. Asteazkenetako sesioak arinagoak izango dira eta. Apuntatzeko 010 telefonora deitu behar da. Iruñeak 57.432 euro inbertituko ditu urte amaierara bitarte, ekitate sozial eta gardentasun instituzionala bermatzeko kontratazio publikoaren bitartez. Trebatu deritzun proiektuaren barne. Izan ere, Iruña hiriak praktika onak saritzen ditu aste honetan Iruñeko zapia banatuko delako batasunaren privilegioaren ospakizunaren testu inguruan. Saridunak edo proposamenak Elisa Sesma, Pablo Sánchez Valverde eta Maricruz Landa ginekologoak dira. Azkenengo albiste bat daukagu, Zibibox sareak erakusketa berriak estreinatuko ditu hilabete honetan, irailean. Pintura eta marrazkia izango dira ardatzak eta 7 izango dira osotara. Udalaren webgunean kontsultatu daitezke agenda atalean xehetasun guztiak.